Musika taldea eta aukeratzekotan tortura sistematika izango zian sin dudan, bizitzako taldea. Ez autunean, musikan pixka sartzea zintzenen piperrak ez hautzako momentu berdinen, eta bere momentu, pues eso, no me gustaron una puta mierda, baina geho denborak jarkora ez autunean, Celesten eta zuen zintai bolitxe bateri jotzen ziela, eta esan bizitzaldo ziteala, haien abiadura, haien letrak eta politika egiteko modu baita haiek ziren zeuketen berezitasun horrekin eta xantin karisma guztikin, eta deniala zerregatik aldauko tortura sistematikan eta alde kutxunekenen deken esatea jatenen, eta gero ere itoiz taldeak gonean bizitzako taldea bezala, baina sin mucha explicación tampoco, nik uste zuen esku behitzeala bi. Sin duda Bad Brains, Nicolás Aldunien agutxidez, el de la portada del Rayo. Horrek agutxiten pixkaz ezan abiadura eta mala hostia punkan barrongoen dio momentun gehiagi ziela pentsatzen nianen, eta jarkorra izan zen bere momentun bizitzalda ziten zehoz, eta disko hau honengatik hasi izan dena. Eta disko eta pixka datea soinu zakarragotan sartzen hasi nintzenen ez autu nun Geokaiz talde bilbotarraren antigobierno diska. Eta reia eman ziten punkan gatio behar nun guztie, espero nun guztie baita diska borobil baten, eta nik uste horrekin gaituko nintzela, diska batekin gehitzekotan. Hortun ez autu nian jarkora pixka eta bastante marko ziten disko izan zen, eta baita gero pixka soinu zakartxu batzukan sartzeakon Geokaiz talde bilbotarran antigobierno diskoa asko marko ziten, esan enola bat esperolako zerrekin aurkitzea eta netzako izan zen pixka punkan bilatzen nun guztia aurkitzea de la mejor manera posible, esan enukela disko borobilegoik aurkituko. Hau erreixak, uda iriste genen beti ideten lehenengo gauzaek Zaraman ezkerralde kanta jarri, legela indispensable guzki izpi bat ertzeken momentun jartzea eta esan kanta bikaina ekela, bideoklip ikarrekin, eta gero hortaz gain, State Poison talde frantsesan Fuck Off kanta, ekela abiadura a más no poder, violencia increíble, eta esan igual hardcore kanta guztokona, de lejos. Kuarentenan gerela izan zen pixa hardcorea zautzen hasi nintzen garaia, eta zautzen hasi nintzen YouTubeen bideo bilatzen eta portagatzeon kriston garezurra eta daga batekin atzerio puñal talde Maiorreko o Menorca, ez dakit, nago soziur, taldeen diskakin, maketakin, eta bertan zeuke lehenengo kanta odio kanta zen, eta esaten zon odio a la gente que no sabe odiar, dekela beti bizitzan, kasi tatuatzeko hitz bat, kamiseta dinean, de hecho, gaztegotan, eta nik uste nire bizitza oso ondo laburtzen duen hitz bada, osea, esaldi badala, eta gero ere Benito Lertxun diren denbora kantan hitz guztik egizan letra ikerria dela eta gutxi sakontzekoa baita, bastante sakontzeko bakarrik. Musikari bat ez hitzitegotan neok oso urrutia jongo ezta, con leyendas de Finlandia y así, eta rip taldeko portuta zitzen goiat, zako oso pertsonaje influentea, bere Noches de Insomnioko letra guzti, beren letra makabro, letra ilun eta retorcido horiek, eta linea bajo ikarrik eta askotan gainetio pasatzena bastante pertsonaje interesgarria zian, asko hitzen dekela behataz. Eta gero zeok pertsonaje oso kurioso bat, argentinarra Marcelo Pocavida, Los Baraja taldeko kantantea, bere kantantzeko modu bastante influitu ditena, gero nik indituten taldetan ebaita. Eta uste bastante kuriosetea bere aktore zelako artista karrera jarraitzea, pertsonaje kurioso baita ere. Egia esan azkeraldin ez dutela denbora gehiagi etxen ez da gauza asko gatio diskoak jartzeko, baina normalen vinilo entzun izan dut azkeneko denboraldin asko, eta kasetea azken aldin bai entzutetela esente gehiago. CD-a bastante galduta dauken, ez da behakin hasi izan nintzen igual musika entzuten, eta streaming bidez esatekotan ez da asko streaming bidez gehien bat diska eskarratze ditut, eta diska oso entzuteko oso zaleneok, así que streaminga ikeren por el culo baita. Egia esan, jotzeko agian toki guztokona, bere garen jo genian Kaos y Lentejas festivalen Orioko gaztetxen, nola bi estenatoki guztik lurren alturan, eta oso giro guztoko gira, jende desente gertu zen eta kanpoko taldeak etorri zen, eta nik uste bolako goztetan sortzen dien giro bi eszenariokin, eta kasik errepikatzen diela askotan.
Eta baitare nahiko nuke esan, Ibarko Fredi ezautzen ez donantzako berta gertuatzeko eta galdetzeko. Bertan urte hurrenetan dituzten kontzertu gaita kaleko kontzertu, beti lurren jendegatik gertu, eta ez dakit, gero gaztetxe gehienak egia esan, baina bitokietan oso gusturengo da, beti. Eta ikusle bezala etxen gehituko ez orditziko gaztetxeekin, egia esan hemen bezalako kontzertu gehitutela toki askotan ikusi, eta girongatik, agian gaztegotan eta jende gehiago gertuatzen zen, eta hemen nintzen oso ondo gatzen naiz, iten zira antolatu eta borrokatu jaialdik, eta agian giro hortan gehien baten orditziko gaztetxen bai. Hau ez denean asko dugu, eta hemen gertau zen antolatu eta borrokatu jaialdi horietan, Krapboka talde frantses eta greziarra etorri zanen, genen jende asko, igual 20-30 pertsona, baina bertan sortu zen giro haien piroteknia eta ikusti izun guztikin egia esan aztezina dela, eta momentu asko markau zitean kontzerta izan zela. Egia esan oso horretzapenduak dituela CD-ek erostera nintzen garaikoa, dena hasi zen lagun batek kortatu diska aparaitu zitenen, urtetan intatu nintzen zera unek eman ziten beste baten bidez jaso nun, baina uda guztiek jarri nun diskoa izan zen, etxen, etengabe, egunero esnatzeako lehenengo gauza diskoa jartzea zen, eta gero nire dirukin osin nun lehenengoa izan zen, Carrefour baten amakin jo nintzen atxalde euritxu baten, etxaiak enpresak soz diskoa hasi nun, bertan zeola, eta ez hau zen etxaiak kalentzen pinta baten gatio, nire hau zen pinta baten gatio, eta esan, hau erosi beharko, eta esan, me sorprendio bastante, nun pentsaten soinu izango zuen, baina oso disko politia gaita, esan, bere momentun asko eskertu nola disko erosi izana. Esan, azkeneko dete banaketa eta junginela negozio kontutan, porque nos hemos pasado al pop y nos hemos vendido mogollón. Eta erosi genizkian disko deixente, baina bikingatzeko eta nola, como lo más reciente eta Nakarren azkeneko diskoa, Loreta Laban diska, eta Lame taldeen Dejad que vengan diska izango zen, Lame taldea orden mundial eta bertako jendekin dako talde berri bat. Ustez, ez berri dira garatzen, así que horren espero nengoen izan.